Gurean, ordura arteko eredu artisaua neurri baten mantendu bazen ere, euskal txokolategi askok garai berrietara egokitu zituzten negozioak, eta makinismoan sartu ziren bete-betean. Kapitalismoak gorakada izugarria bizi izan zuen Europa osoan Bigarren Mundu Gerra eta gero. Ekoizpen eta kontsumo ereduak irauli egin ziren eta horrek industriaren hazkundea ekartzeaz gain artisautza ia desagerrarazi egin zuen. Tartean, nola ez gure txokolate industria sakon eraldatu zuen. 1920an Bilboko 4 txokolategie elkartu ziren eta Txobil txokolate fabrika sortu zuten, eta Euskal Herri osoan txokolate lantegi txiki askok prozesuak industrializatu zituzten. Besteak beste, Zahor, Elgorriaga, Gereka, Fagalde edo Claudebil bezalako enpresek ekoizpen jauzi kuantitatibo garrantzitsua eman zuten orduan. Beste batzuk ordea desagertu egin ziren garai hartan. Bizi iraun zuten txokolate lantegi txikiek kalitatezko produktuen aldeko apustuari eta artisautzari eutsi zioten. Gorrotxategi, Kasagoia, San Girons, Orbea, Mayo, Casenabe, Txokolatiera Anton, Daranantz, besteak beste. Gaur egun, Natra Zahor multinazionalak oinatin jarraitzen du txokolatezko barrak ekoizten. Enpresa talde honek lantegiak ditu Valentzian, Belgikan eta Italian. Euskal Herrian, txokolate industriala ekoizten jarraitzen duen enpresa bakarra da Natra Zahor. Txokolatearen magia. Mendaron jaiosan txokolatea maitarazi zidan hori. Agian, martxan egongo zen egun hartan San Gironstarren taona zarra, eta lehenengo arnazaldian kakao ehotu berriaren atza bere hipotalamotxoan itzatziko zen. Hori izan zen behintzet okurritu zitzaigun arrazoi politena, lehenengoz txokolatezko izoskiari zurrupatxo eman eta aurpegia nola piztu zitzaion ikustean. Egun hartan argi hark izotu zuen nire baitan txokolatearen magia. Kop, kop.